Kaixo, Asier. Kaixo, Argi, zemuz? Oso ondo, zer egingo dugu gaur? Gaurko magiteko 3 txampon hauek erabiliko ditut. Txampon hauek zaharrak dira, piratek bilatzen zituzten hoietakoak, zilarrezkoak eta hondiak. 1, 2 eta 3. Txampon hauek banan-banan ikusezinak bihurtuko dira. Begira, egingo dugu lehenengoarekin. Hemen aurrean utziko dizut. Hortxe. Nago. Hementxe, gertatzen dena da ikusezina dela. Begira, hemen 2 dauzkagu. 1 eta 2. Hartuko dugu bigarrena. Begira. Eta hau, hemen aurrean utziko dizut. Hortxe. Berriz ere? Eta hemen daukagu 3. eta azkena. Ikusten duzu? Bai. Hau hemen utziko du. Hortxe. Nola? Hemen daude 1, 2 eta 3. Eskuetan ez daukate zer bergira. Ez dago ezer. Lehenengoa hemen utzi dugu. 1. Eskuetan bakarra, lehenengoa. Bigarrenea hemen aurrean utzi dugu. 2. Atzamar puntetan. Ikusten? Eta 3. goratzen duzu, hemen utzi dugu. Bai. Begira, 3. Hortxe. 1, 2 eta 3. Zuk probatu nahi duzu? Bai. Tori. Ea ba. Igual gehiago ensaiatu beharko duzu. Bai, urrengoan hobe. Oso ondo. Agur, Asier. Agur.